Eguerdion ikusentzule, Donostiatik gaituzue berriz ere zuzenean, Arsenaleko estropada giroa dugun gaur hemen. Eta ikus dezakezuenez, 12ak izateko 30 segundu falta dira eta lau untziak hortxe dira toki egokia hartzeko prest. Lehen kaletik Urkirolak arituko da, bigarren kaletik Hondarribia, hirugarren kaletik Ondarroa, lehen txanda honetan Bizkaitarren ordezkaria, eta laugarren kaletik favorito nabarmena Donibaneko arraunlarien untzia. Bi luze, ziaboga bakar bat, 3 itxasmina egin beharrekoa, eta Jose Luis Erkizia lehen aipatu dugu, favorito argi bat dugula Donibaneko, ikusi beharko da bestek ere zer egiten duten. Bai, dudik ez dago, bestiak ere beren inalakingo dituzte, ez da bakarremen barruan egotea, baizik eta barruan sartu ondoren paperi jatorrena egitea, ez? Lehen esan dugun bezala, favoritotakoa bat Donibaneko da, bigarren Hondarribi egiteko hori, baina claro, kontuan eduki behar da, bigarren tandan beste bi favorituak hor daudela, orduan ezin dutela lo hartu edo aurria hartuta amur eman eta gutxilloik ez. Orduan, lehen esan dugun bezala, pentsatu behar dugu, bigarrena alde desente atea berko diola Donibanekok, bigarren tandako muturrian hor puntako intartean sartzeko, ez? Bueno, argi dagoena da, lehen urtean irtera etzela ez egokia izan, eta orain ere bat baino gehiago larri izango zen, ni neu ere bai pentsatu zer arraio gertatu den, gu planoa eskaintzen ari ginen bitarte horretan, kontua da, arraunlariak ez daudela posik, irten egin direla pentsatuz kaleak ez daudela argi eta garbi, estropada eremuan beste untziren bat ere badela, eta nik ez dakit hau zergaitik egin duten, arrazoiren bat izango dute, batipat hor bertan untzietan diren arraunlariek, estropada ez da hasi, untziak beraien kabuz joan egin dira, Jose Luis Erkizia baserri, joan zen urtean ordu laurdeneko atzerapena, eta orain ere arraunlariek ez dituzte gauzaz argi ikusi, joan egin dira, urki joan da lehen toki horretan, eta seguruenik beste 10 bat minutu joango dira, 6-7 minutu behintzat bai. Bai, atzerapena hau, ikuslego antzako txarra da, ordutegi antzako ere bai, eta nik uste dut, ben urduritasun horrekin aterako zirela, zerbait aurka o lekua garbi ikusi ez dutelako, ez? Nik uste dut, kalteik handina izango dutela bigarren tandakoak, ez? Orain irtera luzatzea edo atzeatzea, beti izaten da hemen eguardi alde hontan, haize movimento bat edo itsaso gaiztotze pixka bat. Orduan, nik uste dut okerrago dela bigarren tandakoantzat hauentza baino, ez? Helen Azpeitia dugu epaileen inguruan, lehen berak eman digu horko berri, ikusi dugu kale zozketak garaiz egin dutela, irtera ere garaiz emateko asmoa zuten, baina larri izango dira orain epaileak, Helena. Bai, alaxe da batak besteari gauza bat esan, danak begira ari dira, eta nik uste dut oso zaila izaten dela, ez? Azken urteotan behintzat nik uste tradizioaren barruan dagoela, 12 puntuan ez haste, ez? Beti da zerbait, nolabait minutu batzuk atzeratzen duena, nolabait 12etan ez haste hori, ez? Baina bestela ez dira oso urdur ikusten hori, bai, danak ari dira begira, eta gauzak konpondu nahian, ez dut uste beren aldetik behintzat, gauzak ahalik eta onduen egiteko moduan dira, lehen ere esan dizuet aparte daudela, tribuna batean jarrita, eta informatika ere heldu dela arraun mundura esan behar da, ze hortxe dira ordenagailu zinguratuta, hortxe dute fotokopiadora, eta berak prest dira, eta behar diren aginduak ematen ari dira ordu honetan, momentu honetan, ia lehenbailen hasten den lehen txanda hori. Bien bitartean egin dezagun azterketatxo bat lehen txandan arituko diren untziei buruz, Jose Luis Erkizia baserri. Esan dugu Donibaneko gizona favoritoa ditugula, eta erabaki dute gainera, datu hau azpimarratzekoa da, untzi aldaketa egitea. Gaur erabaki dute kuestaren untzia, azken egunotan, ekarri duten untzi hori erabiltzea. Ez da izan urte osoan zehar erabili duten untzia, hori amilibiarena izan da, aldaketa bat badago hemen, eta ikusi egin beharko aldaketa honekin zer egiten duten. Behar badanik uste psikologikoki garrantzi gehiago izango duela bestela baino, ez? Beren probak egin dituzte, eta nonbait, zertxo bat hobeatu egin dituzte denboak, ez? Gero, esan, legezkoa dela trainera hau, denboraldian zehar istilu batzuk ibili dira, badirudi, federazioak onartu egin ditula,
eta bueno, Donibaneko alde ezan, atzo bertan federaziokoak egon duziela kluan, pisua, neurriak eta hori denak onartzeko eta begi honez ikusteko. Orduan behan erantzun izan duzen, jarraitzeko edo irtetzeko trainero horiekin nahi izan ezkio, ez? Abeste gertatzen den, ez? Legezkoa balin bada, aurrea. Eta gehiago eta denboak hobiagoak iten baditu, hori da. Nik uste du, psikologikotik aparte, beren probak onartuak izango dituztela, ez? Beste datu berezi bat badago, barkatu momentu bat Elena, untziak ikusten ari gara horre berriz toki egokira bueltatzen, untzi bat egurrezkoa, 3 untzi fibraskoa lehen txanda honetan, untzigile bakoitzaren abatz. Kuestaren untziaz Donibaneko, Olaziregiren untziaz Hondarribia, Amilibiaren untziaz Ondarroa. Hor dago datua. Aurrera, Elena? Ez, bakarrik aipatu epaileek esan digutenaren arabera, estropada eremuan boia bat agertu dela, ezagutzen ez diren arrazoiengatik hortxe estropada eremuan boia bat agertu da, eta dagoeneko antolatzaileetako batzuk hortxe dira, zodiak batean, boia hori bere leku horretatik kendu, eta ia eremua libre geratzen den estropada lehen martxan jartzeko. Untziak ari dira berriz irterako baliza hoietara hurbiltzen, ikusten dugu lehen kalean urkirolak horre ia toki egokia hartzen ari dela, Hondarribia ere horren bila doa, 3. kaletik arituko den Ondarroa ere beste hainbeste egiteko moduan da, eta 4. kalean arituko direne Donibanekoak momentuz ez dira hor azaltzen baserri, hauek ere denbora nahi dute. Hauek beren beroketetan, badirudi atzena iristi horre, beste lasaitasun bat ematen du, edo horre estatxe hartuta egoten batzea besteak etorri zait urduritasuna azaltzen da. Hemen txarri dira. Orain di itzuli egin behar dute eta pres jarri, orduan hemen ikusten diren lehenengo bikaletakoak, bagian pasa beharko dituzte beste minuto bat edo bi, eta hori nahi gabe urduritasuna da, Zain bezala pres gaude, baina bestea ez dator, eta hori pixka bat psikologikoki prestatu egiten da, Jose Luis Erkizia, hitz egin dugu Donibaneko buruz, favorito nabarmen lehen txanda honetan. Urki, Donostiarren ordezkari bezala dugu hemen, momentuz demoraldiko lana ikusirik azkena izan daiteke, hori ez da zalantzan jartzeko kontua. Baina Hondarribia eta Ondarroari buruz, zer, gauza politak egin dituzte hauek demoraldian zehar, ze espero duzu? Nik uste dut hauek bien artean borroka estua izango dela, zatizuk esan bezala, hauek demoraldian zehar neko lan txukun egin dute, eta erakutsi dute maila hundila, ez? Nola Hondarribia ala Ondarroa Bizkaiko aurrenekoa da, joan den urtean ere Bizkaiko ordezkari bakarra izan zen, aurten bi badira, Santurtzekin batea, baina nik uste dut, gautzak ongi edo normalo guri iruditzen zaikun bezala jonta izango dela Donibaneko aurretik, eta burruka estua Ondarroa eta Hondarribin artean, ez? Hori da gure iritzia, gure asmoa, ez? Nik behintzat komentatu nahi dut, lehen txanda hasi aurretik Ondarroa asko gustatu zitzaidala kanporaketa egunean. Azier López patroia, garai batean Arraun Lagunaken ibilitakoa, olatuen artean eta trapaila giroa dagoenean eta ondo moldatzen da, eta nik uste dut hor lan polita egin zutela. Esaten dute, behan gandik, haiek parte handi bat behan gandik klasifikatu zirela, ez? Arraun laiak egin zuten arraun, baina ostegunekoa izan zen, nik uste dut, patroian estropada, ez? Ikusi beste egetzegoen talde guziak eurez beteta etorri zirela, eta eta kostape bat agian lehenengo ziabogan eta bakarratzen ziabogan 3. zeon zailkatua eta barrurakoan denbora asko galdu eta ia kanpoan geratu zen, ez? Hor ditugu launtziak, itxasoko epailearen zodiak hori ere begibistan duzue, kamera berezi bat jarri dugu beti bezala bera hurbiletik jarraitzen, eta untziak prest eta komenigarria litzateke mutil hauek denbora askoz era horretan ez mantentzea, ez baita erresa. Tentsio hori horrelako egun batetan, ez da hartu eta hor eustea, ez da ez kontu erresa. Banderatxoa bera, untziak hor dira beraz, 19, 23, 57, hori da San Pedrok duen marka, hori da gaur apurtzen saiatuko direna. Ikusiko dugu hori burutzeri duten ala ez da ez erresa izan. Ez, lehen orain urte batzuk, helmuga zen 20 minutotik jeistea, ez? Aurreoko 21etik noski, baina 20tik jeistea orain 5-6 urte denbora ona zen, ez? Ikusi da orain, gaur egun, bateko traineruak arrauna materiala mutilean prestakuntzagin eta bar, ja ez direla bakarra 20tik jetxi, ez? Baizik eta 19ra hurbiltzen ari direla, ez?
Hor ditugu bigarren kaletik Hondarribiko gizonak pitin bat aurreratu dira laugarren kaletik Donibaneko arraunlariak ere zertxo bai, hirugarren kalean Hondarroa, hiru untzi hauen artean bi tosta besterik ez, untzi erdi bat galdu du jadanik Urkirolakek eta estropada hasi besterik ez da egin, Jose Luis Arkizia. Bai, Hondarribia baliteke, txampa hori gogorra atera dela, eta dudarik gabe guk esan dugun komentaioa lehengoa, Donibaneko eskapo egin berdula eta bar, haue borroka egingo dute, ez beren artean, baizik eta Donibaneko harrapatu eta pasatzea aleginak egingo dituzte, ez. Orain, estropada hasiera da, orain nik ez dakit, kanpo ez da egongo kaletan alde handia, ez, oraindik barruan daude, haize pixka badago, baina badirudi aurrez jotzen dula eta ez dola olako alde handirik, ez. Ikus daiteke hor, Hondarribia, Donibaneko laugarren kaletik, Laister izango dira Aquarium gainean, gure parean, saiatuko gara guk bisualki beste referentzi bat badugu eta horrek ere balio du. Zuen irudien lagungarri izango da. Argi eta garbi Urkirolak atzeraturik, Hondarribia momentu honetan Donibaneko hortxe, Hondarribia tostaren bat aurretik, Donibaneko bigarren, hirugarren Hondarroa, laugarren Urkirolak, baina Urkik momentuz ez du ez amore eman. Borroka ikusten da Hondarribi eta Donibaneko. Donibaneko naiz eta pixka eta txexio atera edo Hondarribia aurreatu, nik uste dut gutxinean pareatu direla eta baletik ez zertxo bat Donibaneko aurrea jotea, ez. Urkina, nik uste dut aldeen puesto honena egitea aterako dela, baina, oraingoz, begirada bat emanta, ez dakit, talde hontan aulena da dudarik gabe, ez. Hortxe ari gara ikusten Urkikoen untzia, patroi bezala Oscar Rodríguez, eta bate baino gehiago izango du, helikotero zarata bai, eta ez aldago modurik hor barruko girorik eta emateko, zoritxarrez esan behar dizuegu, azken bolada honetan, Arraun Elkarteko gizonek ez dutela nahi izaten gure mikrofonorik untzi barruan izatea. Barruko, badakizue, kontu horiek babesteko edo. Eta horrelako egun batetan are eta gehiago. Edo zen kasutan, baditugu beste mikrofono batzuk hemengo giroa jasotzeko eta hor barruko esfortzuaren lekuko izateko. Saiatuko gara estropadan zehar hori eskaintzen eta bien bitartean hor dituzue gure utzitik hartutako irudiak, Donibaneko itxuraz estropadaren burua hartuta eta Hondarribia bigarren. Trainera erdi bat edo illa trainera bat aurretik dijoa, ez? Eta zuk esantako hori, egia esan horrez dago sekretorik eta sekreto guzia aideatua daude denboraldian altura hauetan, ez? Baina gertatzen dena, mikrofono eta badirudi pixka bat barruko konzentrazio galdu egiten dela, ez? Badirudi kanpoko norbait zure artean balego bezala edo konturatzen zea, guk hemen komentatzen dugun esaten ditugun gauzak kanpotik entzuten da eta horrek ostasun zea bat ematen dut esaten duzu. Utziko dugu, moztuko dugu hori eta gure lanea zentratu gaitezen, ez? Horregatik lastima da, ez? Barrengo giru hori, ikuslego, entzulego antzako oso bizigarria da. Kirolari bezala eta arraunlari bezala urergarria, baina ikusle bezala mingarria eta kirolak gaur egun teknikaren laguntza behar du goi mailara iristeko eta nik uste dut hori arraun mundura ere iritsi behar dela ez fibrasko untzia bakarri. Dudarik gabe eta teknikaz aparte, nik uste dut hor daudela esponsorrak eta etxe pila bat, dirutza laguntzen dutenak eta hoien medio, trainera berria, material berriak eta barrez. Lehen egintzen kamaratxo txiki batekin proba bat, esan egiten dugu, proba horiek egin berko liakela neguan, ez, entrenamento mailan eta horrela, ez oain momentu honetan, gauz garrantzitsu bat jokuan duzunean, ez. Irudiak dira garrantzitsuenak, estropada da hemen garrantzitsuena, Donibanekok hartu du, espero zitekeen nagusitasuna lehen txanda honetan, bigarren postuari buruz, ez daude gauzak hain argi. Hondarribiak bi hiru tostatako errenta esango dut Hondarroaren aurretik, eta Urkik orain bai, puntetatik kanpo orain amore eman dute donostiarrek. Orain arte, punta bitarte babesa pixka bat aizea gandik eta bat zegoen, nik uste dut beste ontziak, kanpoko ontziak egiten duten olatoik eta orain gozez dagoela, zergatik, esan berda, kanpoa oso ongi kokatuta dagoela, eta nik uste dut federaziokoak eta ureko epaileak oso lan txukun egin dutela, eta ikusten zen oso ongi zegoela lekua, ez? Untzi erdi bat, Hondarribia Hondarroaren aurretik. Bai, Elena.
Bai, dagoeneko bigarren txandako zozketa eginda eta kale manaketa holaxe geratu da, iruditzen bazaizue garrantzitsua da jakitea ze kaletatik arituko diren gaurko bigarren txandakoak eta horrelaxe San Pedro arituko da lehen kaletik, Orio bigarrenetik, beraz elkarren ondoan izango dira bi favorito nagusiak, hirugarren kaletik Santurtzi eta laugarren kalean Kostape. Berriro diogu, lehen kaletik San Pedro, bigarren Orio, hirugarren Santurtzi eta laugarren Kostape. Araba, elkarren parean egin nahi zuten estropada San Pedro tarrek eta Orio tarrek, ez dute aitzakia handirik izango, Jose Luis Erkizia? Ez, hor daukate, berentzako agian obio, ez, dira favoritoetakoak, eta berdin tanda berean egotea, alkarri pixka zaintzeko hobea, ez? Baina nik ez da egite, Donibanekontzako aurrenean agian zure etzaiak onduan edukitzea, erreferentzion izaten da, ez? Baina nik ez da egite, Donibanekontzako ez den hobea izango, edo tanda hori oso ongi etortzea, esatik. Beak inon presioi gabe beren erlojuen kontrako estropada batekin, Hondarrabi hor daukate referentzi, orduan, Hondarrabiri alden segundo gehiena sartu, eta lehenengo bigarren tandako irabazlean tartean osartzeko modua. Nik uste dut, Donibanekontzat tandau eta kale zozketa oso ongi etorri zaiola, eta ja etekina ateratzen dioten, ez? 6 minutu eta 52 segundu orain, lehen txandao hasi den eskerostik, Donibaneko arraunlariak nabarmenki aurreratu dira, bigarren postuan Hondarribia, Hondarroa hirugarren da, Urkirolak atzerago ikusi, gure helikopteroak eskaintzen digun erreferentzia, hiru bat untzi bai, Donibaneko arraunlariek lortu duten abantaila, desentea da, pronostikoa betetzen ari dira San Juandarrak. Mikel, eta gure ondoan momentu bat baserri, Elena horrari da. Donibaneko delegatua dugu, eta patxi momentuz arazorik ez, pronostikoa betetzen ari da, eta problema hondirik gabe. Bai, ala ematen du, ez dakit ikusten da monitoria referentzia hori ona da, baina ematen du aurretik gualaz eta ja Hondarroa eta Urki nahiko atzian gelitu dela. Hondarrabi ere ondo dirjua, horrela jarraitzen dugu. Dena den, oztopo edo bada ez izatea hor favorito nagusi diren bigarren txandako San Pedro eta Oriorekin batera gaur, ez? Bai, alde batetik lehenengo txandan ateratzea badu kontra, gero beraiek jakingo dute gure denbora eta erabiliko dute referentzia bezala, baina baita ere normalian 12 edo inguru horretan aizia altzatzen da eta pentsatzen dugu aizia hori beraientzako kalte izango da, osea, denetatik da. Ikusiko dugu ze gertatzen den. Orain Ziaboga une batetik bestera pentsatzen dut egingo dutela eta zurea da hitza, Mikel. Bai, ikusi dugu erreferentzia helikopteroak eskainitakoa, kanpoko balizak ikusi ditugu, hoien bila oraindik beste minutu bateko lana izango dute, eta Jose Luis Erkizia baserri argi eta garbi ikusten dugu Donibaneko gizonak ondo ari direla, orain garrantzitsua izaten da Ziaboga hori ondo egitea eta berriz ere bueltako luze horri ondo ekitzea. Hau da, ez galtzea segundurik hor lan horretan. Eta baita ere garrantzitsua izango da nola egiten duten Ziaboga eta nola irtetzen diren gero, bigarren postuaren bila ditugun Hondarroa eta Hondarribia. Bai, lehia ez duena hoien arte dago, ez? Hondarribi eta Hondarroa. Nik uste dut Ziaboga emateko arazoik ez dutela izango nola Hondarribik ala Hondarroak. Zati, baliza batetik bestea neko tarte bat dago, ez? Baina Donibanekon alde ezan, nik uste dut orain goruntz eta goruntz jongo diela, eta hor jon behar dute segundoak gehiago eta gehiago sartzen, ez? Ziaboga eta gauz hoie, normalki aurretik zoatzenean gauz hoiek ongi ateratzen die, ez? Hor istiloak izaten die estu zoazenean, lehia bizilan, eta hor izaten dira, bate besteai elkartze hori ja jotzeko garairaino, ez? Hor ikusten dugu, egia esan, nik uste baino diferentzia handiagoa lortu dute lehen luze honetan Donibaneko arraunlariek. Bai, orain ikusirik hor nola dauden, nik uste dut Ziabogan 10-12 segundon aldea izango dela, ez? Eta gero, laugarren kale hori ona dela eta eta barruraruntz, nik uste dut, eta go ikusirik, aurretik zoazen posa horrekin, nik uste dut talde horrek estropada oso ona egingo dula gaur. Hor da, gure helikopteroa, badakizue, haizearen kontra eta hor toki egoki hartzeko esfortzuak egin behar dituztela, momentuz erreferentzi benetan ederra dugu, hortxe dira Donibaneko arraunlariak, zer emango diegu, 10-06, hor nun bai, Hondarribia bigarren. Hirua segundu izan daitezke biuntzi hauen artean, hor dira hondarrutarrak, 10-19, gehiago, 4 bai.
Bai. Eta atzean Urki. Bai, ben artean 4-5 segundo eta guk esan bezala, Donibaneko Hondarribiri atera izka 10 segundo, ez? Hauek gure segunduak dira, ez? Gero epaileak esan behar dut. Bai, eta segundu garrantzitsuena gukerakoak. Beraz, datuak orain behin-behineko datuak dira lagungarri. 10:43 hor nun baite Urkikoentzat, Eren Azpeitiak emango dizkigu epaileek eskaintzen dituzten datuak, beti bezala behin-behineko datuak ofizialak dena bukatu eta gero baitira. Eta esan behar dizuegu, gaur egin dela pixaketa saio bat aurrenengo orduan ikusi ditugu irudiak, hori hemen ohitura delako usadio zaharra, baina gero berriz ere, estropada bukatu eta gero, beste sosketa bat egingo da, aurten denboraldi osoan zehar egin den bezala, eta txanda bakoitzeko utzi pare bat saiatuko dira, horretan saiatu edo joan beharko sufritzera. Bai, derrigorrezkoa, ez? Azaldu behar hori. Hortxe ari gara ikusten, entzuten ere bai, azpikaldetik Elena Azpeitia, ez dakit mikrofono horrekin isteko modurik ez dagoen eta arazoren bat dagoen. Mikel, Berehala izango ditugu denbora horiek bai. orantxen bertan pasa dizkigute epaileek lehen ziabogorren denborak eta horrelaxe Donibanekorentzat 10 minutu eta 4 segundu, bigarrena Hondarribi 10 minutu 15 segundu, Hondarribitarrentzat, Hondarrurentzat 10 minutu 18 segundu eta Urkirentzat 10 minutu 44 segundu. Beraz, hortxe, 4 segundu eta 10 minutu 4 segundu Donibanekorentzat eta 11 gehiago Hondarribirentzat. Tira ba, lehen komentatu dugu, 10 bat izango zirela, 11 helikopteroaren erreferentzi puntua bat da, eta beste bat epaileak hor duena, baina ez dago ez zulo berezirik hor, argi eta garbi Donibaneko arraunlariak aurretik, hor dituzue datoak, Hondarribiak Hondarroari beste 3 segundu jandizkio, bataz beste utzitxo bat izan daiteke hori, eta atzean espero ziteken bezala Urkirolak. Hauentzat nahikoa da hemen izatea, eta horrekin konforme Donostiar ordezkaritza lortu bai dute. Bueltako lanak egiten ditugu lehen txanda honetako untziak, argi eta garbi diferentzi handiz Donibaneko arraunlariak Juan Mari Lujanbioren agindutara lehen postuan. Bai, oain ikusirik, aurri hartu dutela eta bigarren txandataz pentsatzen, eta 11 segundu horien lehenengo ziabogan, orain gehiagoa joan behar dute, eta nik uste du segundo pila bat sartuko dizkatela Hondarribia, ez da ala behar bigarren txandataz pentsatzen. Ikusiko dugu bigarren postu horren atzetik Hondarroak gauzak zuzentzen dituen, ala Hondarribiak lehen ala iruditu zait helikopteroaren azken erreferentzian, berriz ere beste segundu batzu sartu ote dizkion. Nik uste dut baietz, ea Laister hori zuen ganatzerik dugun, momentuz Donibaneko aurretik ikusi bigarren postuan Hondarribia, atzera xeago Hondarroa. Orain baitarte haundi xamarra. Bai, ziabogo hori, erreferentzi garbila izaten da, ez? Eta hor zure burua aurretik ikustea, pixka bat hasi egitezea, eta gutxienean abantailo hori eutsi egiten diozu, eta gero beste punto bada, ez? Ja, hori da 3. luzean hasiera bezala, ziaboga bukatuta gero, hori da okerrena, baina hemen gertatzen dena da ja, etxe aruntz zatoz, eta horre posa ematen du, edo burua nola arintasun bat ematen ditu, etxeara goaz eta eman, ez? Eta zure buru aurretik ikusita oraindik gehiago. 38 paladatan dator orain, Donibanekoen untzia, La Navarra untzia, hor dira Hondarribikoak. Bai, haize pixka bat ere beren alde daukate, doain barruratuan, nik uste denbora ona egingo dutela, Lehen Mikel aipatu duzu txanda honen bukaeran zozketa egingo dela, pixaketa ofizialaren zozketa hori eginda dagoeneko eta estropada bukatu bezain pronto, pixaketa hori bete beharko dutenak Hondarroa eta Donibaneko untziak izango dira. Tira ba. Hor dago datua eta hemen erreferentzia. Ez ahaztu atzean, beste bat badugula, ez galduta baina bai atzeratuta, Urkirolakekoen Joruko Ama trainerua. Hemen aurrez eta ez harritu kolore aldaketa honekin, utzi txuria dute, gaur utzi berria ekartzea erabaki bai dute, berria ez, baina denboraldi amaiera honetan erositakoa, Donibaneko arraunlaria. Bai, hemen ikusiko da beste talde batian ere, ez? Esan izenak eta koloreak ez die bateratzen, ez?
ba, bueno, azkeneko momentu honetan bere probak eta egin, eta bueno, jende guztiak alden materiala onena izaten dute, eta horregatik izaten da talde batetik besteko aldaketa, Trainera ubera, ba, bueno, Santoñari hartu diote. Berriz 38 paladatan dator, erritmoa mantenduz, Donibanekoen untzia. Bai, badirudi ritmo hori 38, ba, bueno, altuizko izatea, baina nik uste dut haizean eraginak egiten dio hori, Haizea alde daukate, eta bueno, ikusten da oso ongi heldu direla, Ez diela oso, ba, bueno, azkarregi heldut. Bizkarra horiek, ba, beste paladan bila dijoazten dira, neko lasai ikusten dira, Diferentzi handia orain, bigarren eta hirugarren postuari begira hori ere kontutan hartu beharrekoa da, badago bai, tartea, Ondarroa orain atzean dugu, indarrez alderantziz Hondarribia bigarren postu hori konfirmatu nahian. Bai, esaten da, baliza ziaboga hor materakoan pixka bat zailkapena mantendu egiten dela, eutsi egiten zaiola, ba, bueno, zure asmo ze horiek ikusten duzu prestakuntza hori eta zure burua aurretik ikustea, Eta, bueno, hemen gertatzen dena, luze aurrea dijoan bezala denboa gainditzen juten zea, Eta 17 paladatan dator, Hondarribiakoen untzia, ama Guadalupekoa hori zuzentzen, Aitor Carrillo dugu. Bai, baga pixka bat dago, haizian eraginakin, ba, bueno, patroiak lan pixar bat egin behar dute, Pentsaturik, ba, itxaso librean gaudela, itxaso erekilean, eta hor gautz horiek eragina handia izan dezaten. Isla ingurura hurbiltzen, Donibaneko arraunlariak. Diferentzi ederra dute. Nik uste nuen irabazi behar zutela lehenengo txanda hau, baina horrelako nagusitasun handirik ez nuen espero. Bueno, nagusitasun handia espero baina, bueno, pentsatzen genuen muturreko zehotan puntako talde horietan sartzeko, hemen tando honetan urra franko eman behar zutela. Gero ikusi, ba, bueno, laugarren kalea zutela, nik uste dute, guaintik motivazio handiagoa behan gorakada hortan mantentzeko, Orantxe, Isla inguruan, Baian sartu dira Donibaneko gizona. Diferentzi ederra daramate, hor da Juan Mari Lujandio, bere mutilak animatuz, orain bai lasaiago, orain okerrik espada, garaipena erabat baiestatuko dute, eta errenta handia lortu baita ere. Nik uste dut, Donibanek Hondarribiari kendutako errenta dela momentu honetan Hondarribiak Ondarroari jandiona, Baserri. Bai, Hondarribia ikusten da, bi talde horien erdi-erdian dagola, Orduan, distantzia denboa berdintxua da, Esan ere, elmugonta puntu honetan iritsi eta gero referentzik iza isla duzu, Orduan, isla egiten da, baina izugarria handia, zergatik ez da inoiz bukatzen, pasatzen. Begiratzen duzu ziarra eta esaten duzu, ba, isla hemen dago. Begiratzen duzu handik 10 minuturat esaten duzu, isla zer egiten da, gurekin batean jon edo. Gero hori pasatzen duzu, eta ja, akuarinien referentzia esaten duzu, ba, ja, barruan dago, Gaude, orduan hor jotzen dituzu, ja, gelditzen zaizkizun pixarrak, Orduan, orain da, ja, hil arteko lan hori, Horretan ari dira, Donibaneko arraunlariak. Nagusitasun handia ari dira azaltzen lehen txanda honetan. Donostiako banderaren lehen jardunaldia dugu hau, egun garrantzitsua bandera jokoan, erlojuz kontrako lan ari dira egiten espero ziteken bezala. San Juan darrak, 18:41 orain, badoaz, ekin eta ekin, azkenengo oheikoak ematen, Donibaneko gizonak, Hondarribia bigarren, hirugarren, Ondarroa, erabat atzeraturik, Urkirolak, hartu kontuak oraintxe pasa dira akuarium paretik. Bai, nik uste dute orain Juan Mari haiko dela, ba, bueno, oiuak egiten, ba, 10ekoak eta 20koak eskatzen, gezur batzuk esan ez, agian 500 metro gelditzen diet esan ez, 300 dira, gainean gaude utzi, eta nik uste dute ere bai, aipatzen bigarren tanda, ez pentsatu tanda honetan, baizik eta ondorengoa heldu dena, 19:23 da referentzia, rekorra hemen, eta orain 21, 22, markarik ez, baina egundoko denbora bai, Donibaneko arraunlariek lortuko dutena. Berehala balizak, hortxe. Denbora ederra da. 19:14 behin-behinekoa guk harturikoa, gu akuarium gainen gaude, begizari gara hemen, baina zerbaitetarako balio du. Hemen da Hondarribia. Lan hona hauek ere egin dutena, 20 minututik berakoa. Bai, 20 bera gestea, bueno, denbora oso ona da, 19 segundu jandizkio Jaun Andreok Donibaneko Hondarribiari. 19:43 denbora hau, bien artean 19 segundu. Badoaz Ondarrutarrak ere,
20:10. Ez da ere, makala hauek egin duten denbora, urte osoan zehar ari gara ezaten. Untzi hauek maila honean genituela, 3 denbora hauek ikusirik eta urki iritsi aurretik komentatu behar da, estropada ona egin dutela. Estropada oso ona, hemen gertatzen dena da, bi luzetako estropada nola den, zure buru atzetik pixka bat ikusten duzu, eta baliteke amur ematea edo referentziak galdu egiten dituzu hemen, Ez da beste estropada normal batian bezala, dituzu 3 ziaboga, eta referentziak motxagoa dira, ez hemen referentziak luzeago dira, eta hor galdu egiten duzu pixka bat, eta horregatik alde handi horiek, ez? 20:28 behin-behineko denbora guk urkiri hartu dioguna, beraz gure denborak Donibaneko Garaile 19:14, bigarren Hondarribia 19:53, Ondarroarentzat 3. postua 20 minutu 10 segundu, Urkirolakek 20:48. Tarte bat iragarkientzat, berehala gaituzu berriz Donostiatik denbora hauek zehazteko ofizialak emateko eta bigarren txanda zuen ganatzeko. Oraintxe arte. Agur bero bat berriz ere, arrauntzale ikusentzule Donostiatik, 12:11 minutu, estropaden eguna handia dugu hemen, Kontxa inguruan, eta jadanik bigarren txandan arituko diren untziak toki egokia hartzeko gogoz ditugu, eta lanean hasteko gogoz baita ere. Eta guk, arreta handiz gainera orain, emango diogu txanda Elena Azpeitiari, denbora ofizialen berri jakiteko, eman baldin badituzte aurrera Elena. Itxuraz Elena Azpeitia momentu honetan ez dago erantzuteko moduan, guk emandako denborak behin-behinekoak momentuz, baina Erne Donibanekorentzat 19 minutu 34 segundu, bigarren Hondarribia 19 minutu 50, beraz tarte polita izan da hor, 19 segundutakoa, Ondarroak eginikoa 20 minututik gorakoa, 20 minutu 10 segundu, Urkirolak 20:48. Datu onak aldira hauek Elena Azpeitia? Hortik dabil, baina ez dakite... Mikel, dagoeneko baditugu emandako denborak, lehen txandari dagozkionak, esan behar da ez direla behin betikoak, behin-behinekoak bai ordea, eta hauetxek dira. Lehena Donibaneko 19 minutu 30 segundu. Bigarren Hondarribi 19 minutu 50 segundu, beraz 20 segundutako aldea, bi lehenengoen artean, hirugarren Ondarroa 20 minutu 9 segundu, eta laugarren Urki 20 minutu 58 segundu. Hor dira beraz datuak, Elena, mesedez, ea epailei lapurtzen dizkiezu, nik uste dute, saiatuko direla horretan, zentezimak geroari begira ere garrantzitsuak izan daitezkelako, baina orain, bigarren txanda hastear dago, Erne, lehen kaletik San Pedro, bigarren kaletik Orio, hirugarren kaletik Santurtzi, laugarren kaletik Kostape, untziak prest, epaila ere hortxe ikus dezakezue. Aze nolako burruka, lehen bi kale horietan ditugu favoritoak, ez dago ez hemen txorakeririk, zaioa benetan gogorra izango da, eta untziak hortxe ditugu prest, bien bitartean ikusi duzue estropada eremua, Erne jaun Andreok, aze nolako ikusmina, zenolako tentsioa baita ere hor barruan, gu lasai gaude hemen kanpotik ikusten baserri, baina hor barruan jardutea zuk oso ondo dakizu, ez da ez orain tentsio txikia izango. Nik uste dut estropada guztian zehar, baina momentu txarren hau dela, ez? Hemen jaztentzea estroboa probatzen, piborta, eskuak, ipurdila, hemen orain dena gaizki duzu ja. Aztezea ja urduritasun horrekin, zia, boga batea eta beste. Irtera eman hor dut, 10 palada eman, ja pentsatzen duzu aznazi alden sakonena eta ongiena hartzen, ez? Baina orain momentu honetan dena probak eta die, ez? Ipurdila bere lekuan jarri, tosta, piborta, estrobua nola helduko zaitzun edo lasai jongo den, urduritasun haundina orantxeko momentu da, ez? Eta ez ba, txikia, tarte hau, hor da epailea, adostasunak eskatzen alde batera eta bestera, denak prest daude, hemen ez da inor azerra izango, oso ondo kokaturik launtziak, banderatxoa laizter astinduko du, hor da, hirugarren kaletik pitin bat Santurtzi atzean gelditu da ikusi, utzi erdi bandola galdu duten,
ez da ez hasteko modu ona hori. Ez, konturatu, fallo txiki bat nahikoa dela, hor segundo bat edo bi galtzeko, ez? Eta, karo, luzea guztian zehar hori atzetik duzu, eta hori errekuperatu egin behar duzu. Gero, pentsatu, albotan dituzun taldeak indartsuak direla, eta ja, irteeratik zure buru atzean ikustea horrek lantxarra egiten du, Apustuen arabera, Orio favorito, San Pedrori 10 baie, baina lehen txampa honetan, San Pedrok zertxo bait jandio Oriori. Hori gure helikopteroak eskainitakoaren araberakoa da, baina zertxo bait lortu badu untziren batek, hori San Pedro da orain. Luzean zer nik uste dut horrela jongo direla, Batek aurre hartuko du, gero besteak, eta bilek gain gainean. Bilek, bat bestean ondoan tokatu dira, eta nik uste, kale alde haundirik ez dagola, eta, alkarri zaintzeko zer hobetago, ez? Hor ikusiko die benetako indarrak non dauden. Erne, lehen kaletik San Pedro, bigarren kaletik Orio, hirugarren kaletik Santurtzi, laugarren kaletik Kostape. Santurtzi galdu du irten eta berehala untzi erdi bat, eta Kostape laugarren kaletik momentuz txukun baita ere. Hauek ere, beti denak esaten dutena, ez? Hemen barruan egoteakin, denboraldian erdia eta gehiago osatu duzula, ez? Kostapen alde esan, bi urte ondorenean orain barruan dagola, ostegunean nahiko kostata edo apuro batzuk pasata, ez? Barruko luzean gutxinean, eta etorkizun handiko taldea dela, ez? Jende oso gaztia dauka, eta nik uste dut, aurtengo posa honek jarraitzeko gogo emango diola, ez? Eta Orio jadanik ikus dezakezuenez, buelta eman dio hasieratik San Pedro lortutako tosta pareko abantailari. Korta makur eginda hor atzekaldean. Honek ondo aztertu du goitik bera estropada, orain zutitu da, 20ko eskatuz bere mutilai. San Pedro eta Orio, hasi San Pedro hobeto, orain Oriok zerbait lortu, hortxe dira, Kostape laugarren kaletik hirugarren postuan, eta Santurtziaren Sotera, gaur kolore berdea daraman Sotera laugarren. Talde horietan parekotasun dagoen talde hortan zertxo bat tosta bat edo aurrea jotea garrantzia handia izaten du, ez? Batzui morala edo indarre emateko eta bestian gain hori jipoi giza erakusteko, ez? Eta hemen borrokan ikuste dut latza jongo dela, eta lehenengo tandan gertatu ez dena hemen nahiko hurbil ibiliko dira ziabogan, Oraindik estropada nolabait ezateko, hasi besterik ez da egin. 3. minutura, oraindik ez gara iritsi atera hortik kontuak. Oraindik, aldaketa batzuko beste izango dira, gure irumenak, izango dira horrelako aurretik, beste aurrexiago eta ez? Baina, erreferentzi jatorrena beti esaten dugun bezala, balizetan izango da ziabogan, ez? Baina, hauek lehia politia erakutsiko dute, eta bestaldetik izango dira, Kostape eta Santurtzi beste lehia bat, ez? Ikusi untziak, oso lasai, patroiak ibili dira, entrenatzaileak ere bai, ona gora etorri akuarium ingurura, ikusi itsasoa nola zegoen, azkenean palka haundi eta berezi horiek baztertu egin dituzte, gaur ez dute horren beharrik. Ez, itsasoan egoera ona da, ez? Badirudi, bazpada ere palka txiki bat edo jarri, beti itsasoa ateratzen zenean, baga pixka batek, beti ere, nahiz da ur gutxi sartzen bada hori buruan jokatu egiten du. Pisu gutxi du eta babesa egiten du. Babesa egiten du, eta nik uste du kaltea alako 10 aldiz alde hobeagoak ditu, ez? Hemen ditugu, Kostapekoak Arbonaren agindutara. Hortxe ibili dira denboraldi osoan zehar, ekin eta ekin helburu bezala hemen sartzea zuten, kuadrilla oso gaztea dute, eta hauentzat hemen burua sartzea garrantzitsua da benetan. Pentsatu, aurreneko aldiz, arrauna hemen kontxan egiten dutenak taldeetik 10 lagun direla, ez? Eta lau dira, lehengo veteranoak, lehen ibilitakoana, ez? Erreferentzia gure untzitik berriz ere, traineru bat aurretik Orio. Oso egokia da orain dugun irudi hau. Ikusi, Jose Luis Erkizia oriotarrek poliki hartu dutela abantailatxo hori. Eta horrei eutziko diote eta gehiago jongo da, ez? Ze horren leku alde gutxian, ze burutasun desberdinak izango dira bide taldeetan. Aizu, Jose Luis, eta Santurtzi zer? Santurtzi izugarrizko papera egiten ari da, hasieran esan dugun irteran zertxo bat atzeo gehatu dela, baina guain badirudi San Pedrokin ez du laukerra hundirik, Hor da beraz, Oriotarren kanpa aurretik, San Pedrotaren Libia bigarren, 3. ezango dugu, baina ez oso atzean Santurtzikoen Sotera,
eta kostapekoen erreka laugarren. Ez date genuen jendeak komentatzen zuen, Santurtzi hemen sartzea ostegunean, pixka bat izan zela behen alde, loteritxo bat edo suerte pixka bat izan duzutela. Baina, ikusirik tanda honen nola dijoan, nik uste dute zela suertea izan du, arraun eginda dauden lekuan. Loteria gutxitan tokatzen da, batzuk bizitza osoan ere ez du horrelako hori jaso, halako batean tokatzen den, baina hemen normalean suerteak eragin izugarririk ez du izaten. Urte osoko lanak bai ordea. Bai, hemen hori ikusten da, suertea, agian zertxo bat kale zonzketan eta bat eta beste ez. Baina hemen egoteak arrauna eginda izaten da, eta orain Santurtzi joan lekuan, ere bai, pentsaturik, ia segundo bat edo bi atze esio atera dela, desbiste horregatik. Eta Mikel, bitartean gure ondoan estropada jarraitzen lehen txandako bigarren izan den Hondarribi untziaren delegatua dugu, Francis Fernandez, eta, hementxe ari da jarraitzen gurekin bigarren txanda hau, baina edozein kasutan zuen lana lehen txanda horretan oso nahi izan da, ze balorazio duzue, gustora? Nahiko gustora, hasieran itxaropena genuen txanda irabazteko, baina ikusi dugu Donibaneko oso indartxo etorre dela eta sekulako denbora egin duela. Guk ere denbora ona egin dugu, 20 minutetik jaistea, beti estropada ona egitea da. Edozein kasutan dudarik gabe Donibaneko zen favorito nagusi, baina behar bada etzen espero horrelako diferentzia lortuko zuenik, ez? Ez, guk espero genuen beraietik hurbilago egotea. Azken estropada hauetan hala egon gara hurbilago eta gaur ere hala espero genuen, baina ezinezkoa izan da. Edozein kasutan behar bada lehen txanda horrek izan dezake bigarrenarekiko alde bat eta aizarena da hori, zuek 20 minututik behera jetxizarate, ikusten ari gara bigarren txanda honetan Santurtzi sekulako lan egiten ari dela, baina behar bada gehiago kostatuko zaie hauei denbora horiek hobetzea. Nik uste du denboraldi osoan beraietik nahiko urrun ibili garela, nahiko aurretik eta lan hori hobetzea nahiko zaila izango dela. Edozein kasutan ez duzu itxaropena galdu eta hortxe datorren igandean berriz ere orezko txandan iaz bezala egoteko itxaropena mantenduko duzue behintzat bigarren txanda bukatu arte. Beti gure lan egin dugu eta goain pixkat urduri hemen zai egon behar, baina nik uste du itxaropena asko ditugula. Hori gertatuko alitz, zuen denboraldia, helburua beteta izango litzake. Hasiera batean beti denboraldia kontsako estropada hauei behira egiten dugu, ez? Eta, horrezko txanda horretan sartzea lan txukuna da. Eta aurrera jarraitzen dute bitartean hor bigarren txandakoak, ze iruditzen zaizu, hori jok aurrera, estropada aurrera doan neurrian aldea handitu egingo duela edo alderantziz iruditzen zaizu? Dirudi pixkan ies egiten nahi dela eta gero eta diferentzia gehiago ateratzen. Ikusi behar, oraindik erdia ere ez dut egin eta lan asko gelditzen zaie. Eskerrik asko, mila esker gurekin izateagatik, eta Mikel, zuei hitza eman aurretik esan, epailek ez dituztela denbora ofizialak emango, behin betikoak, bigarren txanda hau bukatu arte. Beraz, lehen txandako ehuneneko eta guzti, bigarren txanda bukatu eta gero izango ditugu. Ederki ba, 8 minutu eta 17 segundu. Hau da, bigarren txanda hau hasi denez geroztik dugun kronoa, eta momentuz untzi batetako diferentzia bai Oriotarrek San Pedrokoen aurretik, hor dugu berriz. Bertako irudia, hortxe doa gure untzia gure katamarana, Santurtzi estropada bikaina egiten ari da, kostapea atzean dugu. Espero zitekeen Santurtzi eta Kostape, San Pedro eta Orioren mailan ez izatea, baina Santurtziren lana benetan oso ona iruditzen zait, hau bai ari dela, espero zitekeena hobetzen. Nik uste baiet, dena jogotzen genuen, lehia izango zela bi aurrenekoa San Pedro eta Orion artean, eta bigarren zati batian bezala, Santurtzi eta Kostapen lehia, ez? Ikusten da Santurtzi hor dagola lehenengo taldea eta beren Kostapen tartean erdi-erdian, baina amurre eman gabe eta gutxilloik ez, Orduan, Santurtzi izugarrizko estropada egiten ari da, Eta esan, Orio eta San Pedro gain, irudiak desberdinak direla katamaranetik hartuta edo helikoterotik, ez? Orain astoratuta ere bai momentu batean. Helikopteroakin ematen du alde hau daudela, eta katamaranetik begiratuta aldea zertxo bat gehiago dagola, ez? Orion alde. Oraintxe ikusiko dugu, Oriok aurre hartu du, ikusiko dugu segundutan zenbatekoa den hori, erreferentzi egokiena beti baliza inguruan hor ziaboga egiterakoan. Ez dago arrokeririk, hori behintzat ezan behar da. Hori agian segundo pare bat horrela aurretik,
irudiak luze honetan zehar ematen zuen alde handiago zegoela, Bai. Ba, berdin. Parean, Bai. Segundo bat agian, baino horrez dago ezer esan da, 10-15, 10-16. Zaletuak oiuka, irten ere ornu baitozo parean, hirugarren Santurtzi, eta Kostape laugarren, ez dakit bueltako honetan San Pedro ez ote den hobeto irten, hau da, Ziaboga ez ote duten hobeto borobildu. Bai, nik uste dut zertxo bat azkarrago eman dutela, zirudien, hori jo segundo bat, zer bat horrela lehenengo sartzea, baina irtera, nik uste dut denbora pixka bat jan egin dio, alde pixar hori jan egin dio San Pedro hori jori Ziabogan. Tira ba, laizter emango dizkigu Elena Azpeitiak epaileek eskenitako denborak, baina benetan ikusi egin behar nola egin duten Ziaboga biuntzi hauek. Haze nolako berdintasuna. Bai, parekotasun handia, sartu berdin egin dira, zertxoa muturra lehenago hori jo sartu du, baina esan bezala, irten San Pedro, hori jo gaurretik sartu duen abantaia txiki hori San Pedro jandio irteran, Baditugu dagoeneko espatak aidian daude, eta ez dago esan da, Ziabogaren denborak, eta aipatu behar da, epaileek denbora berdin-berdina emanen dietela, San Pedro eta Orioko untziei. 10 minutu, 16 segundu, San Pedrorentzat eta denbora berdina Oriorentzat. Hirugarren Santurtzi, Ziaboga ematen, 10 minutu, 24 segundu, eta laugarren Kostape, 10 minutu, 39 segundu. Bestetik aipatu, epaileek ez dutela emandako hitza bete, eta lehen txandako behin betiko denborak ere iaia batera eman dituztela. Nahi baduzue gogoratuko ditugu eta bestela berriz geroxeago ingo dugu hori, Elena. Lehen txandako datu bat kontutan hartu beharrekoa da. Donibanek hori emandako denbora. 10-0 lau. Eta Mikel, Oriok eta San Pedrok. Aurrera kontu dugu gurekin eta geuk emango diogu albistea. Behin-behineko denbora gira. Zuek 10 minutu eta lau segundu lehen Ziabogan eta San Pedrok eta Oriok 10-16, 12 segunduren aldea. Ez dakit, amets bat dirudi, ez? Momentuz bai, nik uste ametsa dela, ez du nixin izten. Estropara oso nahi dugu, bentaja ondarra egin da ondarrakin, barak egin horgi ginela berekin, baina jodor beste bentaja egin ez bero, ez? Zuek zeuen lana ondo egin duzuela, hori ere, gero ze gertatuko denez dakigu, baina lana ondo egiteak horrek ematen du satisfazioa ere, ez? Hombre, lana ondo bat eta gauzak ondo egitea beti moral asko eta zu eta gaur. Gogoa ondo egin gara mutura hartu dugu aurrera joan eta bagin gure estopa ingan eta horregatik hor dago resultatua, ez? Nola sentitzen zarete momentu honetan? Urte guztia hauxe prebatzen, oantxe badirudi gauzak oso ondo aterako direla zuentzat, hori da bentsat itxura oain duena, zer sentitzen da momentu honetan? Jodez, oan momentu honetan pentsatzen duguna, oan arte zer egin dugun, ez hemen egoteko, ez? Momentu txarrera, treneru bat datu eta entremetu egun ere bilen gabezela jotak ez, eta importantiena hemen gaude zela eta gaine importantiena aurrenago zela, eta buka eran hor gaude joten gian, ez? Urte guztian zer ez duzue suerte askorik izan kaleekin, gaur laugarren kale hori ona zen. Nik uste gaur kalea ez dakit diferentzia, laugarren kalea ona da, nahi desean 3 eta 4 hemen normalian ona eta gaur uste oso ona zela. Eskerrik asko, suerte izan eta ondo segi. Eskerrik asko bai. Ez dakit dirua jokatu dutenek orain ze pentsatuko duten. Jokua ez dela errenta beti diogu Jose Luis Erkizia, gaur arsen olako ustekabea. Bitxanden artean beti izaten da itze aldaketaren bat, itxasua pitin bat arrotu, baina segundu desente dira. Honek erakusten duna da, kanpoaruntz haizea zertxo bat gehiago izatea eta horregatik, 12 segundon alde hori ez. Gertatzen dena da, orain ikusi berdela, ja izioi alde... Etortzerakoan alde dute. Etortzerakoan alde daukate eta ja hori nola aprobetxatzen duten ez. Nik uste du, segundo pila bat daudela, eta zure atxartutakoa. Artekarian kontuakin, jipoia hundila hartuko dute hor jente batzuk, Eta edozein kasutan, jokua egin dutenean hor portaleta inguruan Orio favorito nabarmentzate eman dute, baina momentu San Pedrok ez du azken hitzik eman, Ziaboga egin eta gero oso ondo dator San Pedro Orioren aurretik. Diferentzia txikia da, baina aurretik dator San Pedro. Lehenengo luzean zehar ikuste zen bazirudien, San Pedro zertxo bat atzeti zegoela eta hori, Orduan horru arraunian zoa zenian referentziak ez die oso argiak izaten, ez?
Orduan, balizara iristea berdin, eta zertxo bat aurretik ikustea horrek izugarrizko indarre ematen du, ez? Eta lehenengo luzean aurretik joteak indarre ematen badizu, bigarrenean, barrurakoan, aurretik zure buru ikustean hori, bikoiztu egiten du morala hori, ez? Zati, ja ikuste duzu, bukatzen ari zela, amaitzen ari dela estropada, eta horrek gutxinean mantentze horrek, lagundu egiten du, ez? Oriotarrak iruditan, Jose Luis Kortaren agindutara. Ikusi diferentziak, atzean dago Santurtzi, bueltako luze honetan pitin bat porrota egin dute, edozein kasutan bukaeran ikusiko dugu, denborak aztertu eta gero, hauen lana lehen luzean oso ona izan da, ea orain nola bukatzen duten txanda hau, bigarren txanda hau, San Pedrok eta Oriok. Badirudi San Pedro hasi egitela, Orio alderantziz behar bada pitin bat moteldu. Uste gabian, jende guztiak favoritotzaz jortzea, badirudi, naizta esperientzia hundiko jendea izan, pixka bat burua jan egiten dizute, eta sinistatu agian egin egiten duzu ez. Orain, zure buru atzetik ikustea, nik uste dut hemen, orain aldea hautitu egingo dela, ez. Zati batzuk aurretik ikusita hasi egiten ari dira, eta besteak beren burua atzetik ikustea, hor barruan oihu handiak izango die alkarrekin animokoak. Ikusi dugu irudi hauetan Fontanek nola atzea begiratzen duen, Parramurriz pixar bat eginda bere mutila, nik uste dut animatuz ondo goazela esan ez. Aurretik San Pedro joan zen urteko garaipenaren bila gogoratu, joan zen urtean San Pedro lortu zuela bandera, badago baitartea, hemen irudi honek eskaintzen duena, baino zertxo bai gehiago errealitatean. Badakizue, elektronika eta optika dena eskaintzeko ditugula, baina badago bat tartea, untzi terdi bat bai, 5 segundu gutxienez, hola begira, nik esango nuke badagoela San Pedroren alde. 5-6 segundu Orioren aurretik orain. Trainera baten aldea dago ez, eta ikusi orain islan parean daudela, orain kaleetan berdintasun handia dago, eta gero hori ez, barrura sartzeko poza honek nik uste dut gutxinean mantenduko diotela abantaila hori ez. Ea hazen nolako ikusmina eta hazen nolako keska baita ere Donibaneko arraunlariek orain izango dutena, jakin lan erditan errenta handia lortu dutela bi favorito hauen aurretik, eta hoiek ere ikusmin izugarria izango dute. Jaun Andreok, hau da emozioa, hau da arraun festa hemen Donostia. San Pedro argi eta garbi aurretik, Orio bigarren, atzean, 3. postuan hortxe dugu Santurtzi, eta atzerago Santurtzi momentu honetan, 7 bat trainerutako abantaila du Kostapekoen aurretik, erabat atzean Kostape, aurretik San Pedro. Jaun Andreok, okerrik espada hau erabakita dago, Oriotarrek ustekabe galanta hartuko dute, eta San Pedrok pronostikoa apurtu egingo du. Eta Mikel, Jose Julian Olasagasti, Orioko lehendakaria erabat kezkatuta, erabat urduri. Jose Julian, gauzak uste baino desente okerrago. Uste hemen probatu berrazion, eta badirudi, bai atzetik diala, biztan dauzkat eta ikustitut, atzetik ikustitut, ikusiko dugu, Donibaneko 15 demoraite deun, San Pedro gandik ze bentajeta gelditu lehiken, da, aber ze gertatzean, ontxe behira nota, bai atzetik ikustitut. Harrigarria behar bada hor ziabogan, 10 minutu 4 segundu Donibanekorentzat eta 12 segundu gehiago zuentzat. Bai, harrigarria izan da, nik ez dakit, aizien aldaketik izan da, baina, bai, niretzako harrigarria izan da. Eta behar bada favorito izate horrek ere kalte ekarri dezake. Bai, ez da honena izaten, baina, guetzako hona za mutilak nahiko lasa ikusten dituen, favorito bezala ateata, ez? Zeotzegatik izango zen, baina gaur ez dirudi ala danik, ez? Jose Julian, utzingo zaitugu eta behar bada bukaeran lasaixiago hitz egiteko aukera izango dugu. Eta orain zuzenean jarraitzen ari da, kezkatuta do gizona, eta geroxeago izango dugu berekin hitz egiteko aukera. Azken txampan San Pedro. San Pedro badoa ikusiko dugu 19-13 hori da gaur errepatu beharreko denbora Donibanekok eginikoa. 19-7 orain. Ikusi 20-13 gaur markarik ez. Denborarik onena Donibaneko Jaun Andreok. Gaurko egunean Donibaneko denborarik onena. Hor da,
San Pedrok 19-40, behin-behinekoa, guk harturikoa. Orio badoa, bien artean, 7 segundu, 19-47 hartu dizkiote. Behin-behineko denbora da hau, Oriori 7 segundu bera San Pedrok Oriori jandizkionak, baina beste 7 Donibanekok San Pedroren aurretik. 3 handien artean 14 segundu, badator Santurtzi 3. Erne. Santurtziarrak amaitzen. 20-14. Beraz, kontutan hartu behar baita ere, Hondarribiak eginiko denbora eta Ondarroak eginikoa. Bi hauek sartu dira Santurtziren aurretik. Santurtzi ikusiko dugu azkenean 6. izango da seguruenik. Txanda nagusian Hondarribiak sartu du bere burua. Datu asko dira, gero errepasatuko dugu dena, eta hemen dira kostapekoak. Bai, kostapekoak borrokan hortxe urkikin, bai, aurretik. Urkin aurretik. 20-45, 3 segundu. Errepasatu egingo ditugu denborak. 19-40, behin-behinekoa guke hartutakoa San Pedrorentzat, 19-47 Oriorentzat. Gaur lehen jardunaldian denborarik onena lehen txandan aritutako Donibanekok. 19-13 ikusi duzue Donibanekoen festa arroxa Donostian. Hau ez dago erabakita, baina 7 segundutako errenta hori handia da. Tarte bat iragarkientzat, berehala gaituzue berri zuzenean Donostiatik, orantxe arte.